Kaixo, txorien eta rock, astelena baukau hemen, eta horrek... Eta asteazkena baita, Nahi baina asteazkena baita. Gaur, venga! Asteazkena da, egia da. Claro, postre ekarri duzunez... Claro, hori pasaten da. Ez que ez dakit ze egunetan bizina zen. Hori pasaten da. Asteazkena dugu gaur. Eta asteazkenetan, bakizu ez gertatzen den, asteazken tradizionalak, betiko errezetak. Eta batzutan, tradizioan ere postreak ere egoten ziren. Ez que bai, beti dako da itxuria, astelenetan postiak ekartzeko eta asteazkenetan, tradizional plater gazixak, baina gaur Legunean bota zenidan tradizional bat. Zuk ekarri izan duzu postreren bat, beste egun ematean da gaur, taka. Ez que hori hitz egiteatik pasaten da. Bai, gaur ekarri dut tarta oso klasiko bat, dala Alaska tarta. Gaur makillajera joan nazenean, Amaiak ez da, ostras, Alaska tarta hori zaila da. Zaila? Ez da oso zaila. Igual, itxuran, eman leike prestakuntza handixa daukala, baina gero ikusiko zue osagaiak gutxi euskadala, bat falta jat. Baina berez, egin bizkotxo bat eta merenge bat, itea da lan esaten da, izoski ez duzu egin. Ez da egin. Zuk zein biozu? Nik, patata frigituak. Ostras, zuk bai gaur... Baina ez dira patata frigituak. Zail aldera, ez, zer dira ba. Erderaz esango banizuko ulertuk eso, patata, frigituak. Fritos de patata. Orduan ingo ditu, frigitu batzuk, ingo ditu kanpotik, arrautzestatuta joango direna, baina oinarria patata izango da. Iten dituzte makaiagoan eta batzuk badaude, kroketak, baina patata frigituak. Baina horrela esan da, gaina jarri nuen, patata frigituak, baina ez dira patata frigitua patata, baizik eta ez ulertu zidan, da horrela da. Bueno, ikusiko dituzue bi errezetak, ikuste duzue gaur simple gatozela, osagai gutxikin, baina errezeta dotoriak benetan. Lelena, holaxe joango da. Gopor bat film paperakin bilduko eta vainilla izoskixakin bete. Hori izosgaioan gordeko eta gero ingo bizkotxo bat, arrautzak, azukre eta vainilla nahasiz. Gero olixua gehituko, nahasi, azkenik irina eta altxagarria ipiniko eta ondo nahasiko. Molde baten jarriko eta 20 minutuan laberatuko 180 gradutara. Hori utziko osten eta gero izango da izoskia bizkotxoan gainean jartzia, berriz izosgaioan gordetzia eta bitxartean merenge batengo. Horretarako arrautza eta azukria arrotuko ditugu eta gero bizkotxo izoskia merengakin estali eta azkenik sopleteakin erreko. Zigor, izoskia ez dut nik egin, baina ona dago, Bai, dastatu, nik ondarra garritu ditu. Bai dala berezia, eta esan dio Patrik egin behar duenean, egiteko modua, zenik postra hau egin izan dut, eta egia esan, Patrik ingo duela eleganteago, zaildu ingo du pixkat, Zaildu? Erreztu? Ezkenik erreza pila bat ikusi nitxun. Erreztu da, bola jarri bizkotxuan gainean, da merengia eta erre. Pausu hauek kenduta. Beitu, nik moldia erakutziko zuet, eta hau da nire intentzio, bideo desberdinak ikusi nitxun, eta egia da, aurkezteko modu hau pentsau jatela holan, originala eta politxa zuei erakusteko. Eta da, hemen joango da bizkotxoa, gero hemen eratua, holan izoskisa. Bardugu zerbait txikiagoa, diametro txikiagokoa, gero barruan geratzeko. Gero, holan bilduta eta gero merengia gainen jartzen da. Da, zigorrek esaten dagoena da, hemen izoskisa sartu biharrian, holako bola batzukin, izoskisa jartzea gainean. Zaildu, Guk jatetxetan egiten genuena, raziokoak izaten ziren, orduen bizkotxoa egiten genuen karratu bat, gero, eskatzen zutenean bola batzuk atera, bola jarri gainean, merengia indaukiten genuen, gainetik, eta gero hartu, eta gainerre, eta hor bakizu aukera daudela. Patxarrekin o patxar gabe, normalean rona ere patxarrekin ez dut ikusi. Hori dana oso klasikoa zen, berotu, hor garrantzitsua zen, lagumatekin zion, bota zion patxarra eta ero zua. Ez du zurik hartzen horrek, ez du hartuko, ezin du. Ordanin behar dana, patxarra berotu aurrena, guk egiten genuen hor kafeteran horre esnia berotzekoan, hor berotu, eta gero beroa, patxarra zua zeinek hartzen du, lurruna botatzen duena, orduan behar zen beroa, eta beroan ematen genion, normalean, bezeroaren aurrean, zuia ateratzen zen merengarekin, zuarekin. Eta rona izaten zen normalean erabiltzen zen, izan tipikoa.
Esan dizut, normal, errezaldera, ez duzuin behar, hau egia da eleganteago geratzen dela, eta neurrian jungo dela, eta horako mendixka bat. Inditxuzu noizpaitz, baduz krep batzuk, krep suset. Bai, txurien daukadu da. Bai, suakin eta... Eta ero larenjakin iten da, larenja saltza bat iten da. Bakitzu badela, bideojoku bat, Los Sims deitzen dana. Bai? Bakitzu zein den? Ez. Da, zukitxo zure etxia, zure pertsonak, eta soiz, bere bizitzen. Divertigarria da, holan monda, ez da ematen, baina divertigarria. Eta orduan, sim horrek, pertsona horrek, aldabe sukaldaritza ikasi, bai. Eta gauzik zaiena, zezu azten zara, ba, uste lehena errezeta, uste beratzi errezeta itxura bakarrik, baina lehena errezena da gazta sandwicha. Gazta sandwicha da, holan. Eta zaiena, beti izan, krep zuzet. Bai, Bai, eta ikasten zabenean holan, zaiena zanean, bueno, hor, azkenan krep bat egin behar duelako. Eta ni hortzen naiz hori laranja sukuarekin gero gurina botatzen zaio desente eta egin gendun hori, laranja suku hori iten dana gurinarekin loditu itena mugimenduan, ja krepa egin da dagoenean da beteta dagoenean, eta bueno, bai, gero hartu eta sua eman eta honekin uste zela laranja patxarra erabili genuela horretarako, Bai. Fitu. Bueno, zu ja, krepak lehengunean gutxi hora era ja kontrolatzen ditu. Praktikatzen hasi binez. Hori da, egin dugu batzuk hemen txorienen ja. Bueno, historiakin etorri nahi, errezeta honen historiakin. Batzuk esate dute hau, estatu batuek Errusiari Alaska erosi ziotenean, hori ospatzeko egin o asmatu omen zela tarta hau, baina ez da holan. Hau Nueva Yorkeko del Monikos jatetxean, 1876 urtean, Charles Ranofer, sukaldari, jatorri frantzesekoa, arek asmatu omen zuen, honek gaina jatetxe honetan, 90 urtero egin zituen. Eta esaten da, zientzilari baten laguntza behar izan zuela, bere ideia zan hori egotea, bizkotxoak gero, zerbitzatzen zanean, zerbait garai hartan, sopleteak eta ez dakit, ez ziren erabiltzen. Orduan labean gainerretzen zen. Orduan zu pentsa, bera nahi zuena zen, bizkotxo bat, azpian oinarri, gero izoskia, batzuk frutak ere jartzen dizkiote, frutak haue izan aldina, nanana, musikak eta almibarrekoak, eta gero merengea eta labean gainerretzen zen. Gaur egun... Izoskizak gero frutak eta gero merengea. Bai, hori da. Izoskia, ez. Kanpoti bakarri merengea. Eta hori erretzen zen labean, eta kanpora heltzen zanean, bezeroaregana egon behar zen. Kanpokoa gorrituta, baina izoskia urtu gabe. Orduan, bere misterioa bat zeukan, gaur egun esan dagoa, gaur ez da, zetan, ez badaukazu soplete bat, esan dagoa, jartzen duzu labea topera, 250 ero, eta batez ere gainekoa, grilla. Eta hor, gorritu bat ematea besterik. Eta espada erretzen be, holan politxa da ikusteko. Ega da, merenga eta izaten danean, limoizko tartata aukitzen dugunean, politxa dela, estetikoa dela, eta gero zatorian be erreta ikustia, itxen dagoela, baina, esposo aukitzen be, lasai. Honei Baked Alaska deitzen jako, hau da, laberatutako Alaska tarta, baina bestela, Alaska tarta, Baked barik, eta jazta. Hau bakarri da azkenean, forma hartzeko. Karo, tarrinako forma ez da izaten gero bizkotxuekin olan. Badaude bizkotxo horren luzenga diena. Bai. Hemen garrantzitsua dana, bai da, Patria, saltzea da, plastikoarena, bai ero bai, ze bestela gero, izosgailuan sartzen duen gogortu ingo zan, eta honekin gero, ateratzeko... Hau gero zai egongo zan, erraixa egongo zan, eta ikuste duzu gero forma hartzen dagoela. Buelta eman, kendu plastikoa, merenguez estali, ideia bat egin zerre izango dugun, eta gero... azkar jan. Baina hori bai, izoskixak bauka gauza bat, errez urtzen dela. Orduan, langara fokuekin eta bere izosgailura bueltako, eta bizkotxoekin hasiko gara. Oso ondo, hone badauka gero beste bat, holako bersio ezberdin bat, Frozen Florida daukala izena, Patri. Bai. Frozen Florida gaina, da, omenaldi bat inzioten, hau Greenpeaceko aktivista batzuei, horre egon zienak Artikoan petrolea egon zienan atara nahian, da espetxeratu inzituzten, da, berei omenez, eta hone daukena berzia da, antza, kanpokoa hotza da, eta barruan patxar beroa omen dauka, da, honen kontrakoa, ez? Eta egia esan, ibilin nahi nik Eta egonkorra da? Errezetak aurkitu nahian egonez, eta ez dut aurkitu bat ere. Agertzen da referentziak honen inguruan,
baina reseta moduan egia da gainetik begiratu dela, ez dut olan gehiagien ez sartu gehiagik. Eta gaina inglesez zeuden. Eta inglesa, bueno, frantzesez errezetak ondo. Bilo, nik inglesez... Bakizuen traduktoriak da bauzela. Ja, itzultza. Eta iztegixak eta, bueno, horrek laguntzen dau. Hemen txezikor askar bakar esangote. 2 arrautza, 100 gramo azukre, eta gero hemen txaukat vainilla, azukria vainilla zaporiakin. Bestela, vainilla dar bat edo aukitzen bazue, bikain. Una zingo, ondo, eta apurtxo bat zuritzen dienean, gehitxuko itxugu, olixua lehengo, gero jarriko ditugu osagai lehorrak. Diela, irina, altxagarria, eta niri gustatzen gat beti, gatz pitxin bat eta botatzea. Zaporia, zaporia altzatzeko. Bueno, izoskia daukagun ontan, izoski kontuak izan ditugun ontan, hemen garri zut, Euskal Herriko lehen izoski makina, noiz, asmatu lehenago zerbait egongo zen, baina ja hasi ziena produzitzen, eta hau izan zen 1886an. Baina hemen izan edo kanpotik ekarri Ez Euskal Herrian egiten hasi ziena, ja kanpotik bazeuskaten ideia, baina hemen Juan Eskala Mujikari makina bat ekoizteko aukera eman zioten, diru laguntza eman zioten, izena zen Azkarrena. Bai? Eta... Azkarrena zen izena? Izena, makina horren, izoski makina horren izena Azkarrena zen, baina ez zuen funtzionatu. Ez zuen arrakastarik izan. Ez zan Azkarrena izan. Ez da egit, baina arrakastarik ez zuen izan, eta, jakinak garai batetakoan nolakoa ziren, hor, kontua da, 1993an, Arrasaten, Arrasate Mondragon, Gipuzkoako herririk politenean? Hori, ez da egit. Udalaitz oso polita da, Arrasate bera, Cerrajera Moderna Elmak, egin zuela, honek die, kafe hogailua beraiena zan, Elma markakoa. Nik etxean ditut, pila bat. Honek egin zuten beraiena, eta zan, nik ikusitea dukat hori. Zan, azkenean, holako manibela bat, eta honek egiten zuenan, zan, ontzi bat barruan, eta hor pala batek, zukor nasketa, izoskearen nasketa sartzen zenuen, iskinetan izotza sartzen zenuen, izotza sartu behar zen, orduan, egiten zuena, hor barruan zegoen goporra ostu egiten zen, baina izoskia eukiteko ze behar dugu, krematxo egoteko, mugimendua. Eta orduan zen, manibela batekin, izoskia inarte, anibili behar zen, eragio mutil, aurreko danbolo egin horri, noizean, baina ez dut uste denbora guztian. Utzi pixkat ostutzen, eman. Utzi pixkat ostutzen, eman. Denbora guztian ez dut uste, azkenean, esan dakoa. Eta izkinetan, izotza sartu behar zen, paretak ostutzeko eta izoskia egiten joateko. Hori normalian, nik baukat, izoskixak eta egiteko makina etxian, eta hori normalian bada holako, gorputz bat edo gopor bat izango zana, oskaioan sartu diosuna, 24 orduz, hori hotz egoteko, izostuta, eta gero makina bat berdina itxen dagoena. Hori etxian, karo, industrialaia izango zan. Hori merkena, izateko etxerako. Kristona ondisa. Bestea dira, azkenean, ez dira ondisa, da gaiu bat, Ez gote zen industrialak? Industrialak, jatetxetan daukaguna da, holako kaja bat izaten da, eta hemen dauka holako tokioa sartzen da, barruan dauka holako helize bat, bueltak alabila denbora guztian, eta egiten duena da, hori, hotza ematen dion bitartean, mugimendua denbora guztian dago, gero egin da dagoenean, irikitzen duzu, eta hor atera juten da izoskia ateratzen, gero hartu, izosgailura gorde, eta gu jatetxean egiten genduna egunero, bukatzen zanean zerbitzua hartu, atera izosgailutik, ja bukatu zanean, gorde oskailuan, utzi desizosten, eta hurrengo egunean berriro makinatik pasatu. Ze bestela gogorra geratzen da. Zuk izosgailuan badukazu, segun gogortzen juten da. Krematzu eukiteko, izoskia bat krematzu egoteko, eta hori izoski denda asko egiten dute, hartu, eta egunero makinatik pasatu euren izoskia. Ni bagitzu zeintzu den izoskiak gehien gustatzen gatenak. Lehen modan eta egoten ziren makina batek itzin zituen, honek soft deitzen zienak, suabiak, makina batetik... Momentuan ateratzen dizuna krematxu. Baina eske testura hori, zaporiak, zuk zaporia aukat, baina eske testura hori, izoski bat hartzera zoia zenian, eta koiara geratzen danean, pla! Eta inbiosunean palanka holan biceps eta garatu koiara bat harteko, horrek ez gauzatzen, baina krematxua dienak? Erremedia horiek eskateko gau zein dan? Zein? Egunero makinatik pasatu behar baituzu geroan krematxu ateratzen dienen eta koiarak jaten duzunean. Eta ja, azkenean, espertu iten da, ze hori, hemen aipatu izan dugu, gozotegi batean azten danean norbait lanean, postreak egiten jatetxe batean,
Eta jendea ez da, eta zer, dastatu usten dizut, eta bai, dena, baina zu aspertzen zara azkenean, claro, anazten, egunero, izozkik rematxua, noizean behin ondo sartzen zan. Baina beti, berriak aldatzen juten itzenean, hor kafean zokian, 6 hilabetean, astero izozkiak egiten genituen, astero izozki berdina, Bai, eta enuen errepikatu 6 hilabetean izozki bat. Zapore desberdinak, 6 hilabetean? 6 hilabete, astero izozki ezberdin bat. Bueno, mutil. Pila bat, Zuke nina imaginazioa. Nahi dituzuna. Baina, hartu, eta ez dakize belar hartzen nuen hor, hartu esneakin infusio bat iken nuen, belar, ez da, txomin belarra, esatearen bat, txomin belarra da. Txomin belarra ineke izozkixa? Nik hortuan pila daukate, Bai, horrekin, baina zaporea gustatzen bat zaizu, zatik ez? Esate bat, ero mende hartzen nuen beste larrosa petaloak, infusio bat iten nuen horrekin, esnearekin, eta ero berdina, horrek darama arrautzako ringoak, darama azukrea, glukosa erabili alda, horrek kristalak ez eiteko, azukrea beharren hobeto da glukosa, eta gero hartu, makinati pasatzen zenuen, eta zaporea lortzen zenuen, zuk infusio hori egin zenuena. Orduan, patxarrak erabili joen patxarana, ronna, whiskiana, Danetatik, horrek gutxio, ez asko bota behar, ze alkohola bakizu ez dela ondo izosten. Eta horrek dastatzen itxon, eta... Bizkotxuak bai, zapore desberdinetakoeken leike, baina errestauranetako, basikoa, arrautzak, irina, azukrea... Baina, vainilla bizkotxo bat izango zan dago, ez? Hori da, vainilla zaporeakin, baina, gurot esan, hau ez dela protagonista izango. Lehenko gunean zuk egin zinitxun, haunek, txokolate ganaxea, gaietakin. Eta gaietakin zinitxun gurinezkoak, holan bai, ximpliak. Eta erun itxun makillajera, hori guardixan. Eta jende, zelako goxuak da, serenak dietanik, normalak, baina normalak, zera gaietaban normaladanik? Normal, gurina, azukre, arrautza, eta irina. Eta hori da, askotan... Gurin pila bat, bai. eta azukre pila bat. Eta amodio asko... Bai, gogua. Gure labesora garria. Baina, egia da, galdetotzuenian, olako errezetak prestakuntza asko dituztenak, zigorren gaietak lehenko gunean, bizkotxo hau, izaten normalean, basikoak, ez? Ze, protagonista ez da, bera. Beraz... Ontxe, gure protagonista estan bizkotxo xume hau, labera joan bida. 20 minutu, 180 gradutara. Osondo. Gu basikoak ez gara euskaldunak izenak asmatzen, zelen, izozki makina elektrikoa, Eibarren asmatu zen, 1956 urtean, eta izena, ametza. Ametza? Lehen, azkerra, ametza, eta ametzak funtzionatu zuen. Ametza bai izan zen, benetan arrakasta izan zuen, eta hemendik kanpora ere pila bat bidaldi ziren, eta gaur egun gainera izan ziren hemen, txorienen honek Eibarreko armagintzaren museokoak, txorienen izan ziren, eta badaukate orduko izozki makina bat, han ikusgai dauna, eta, gomendatzen dizu eta juteko ondo, interesgarria den toki bada, Goportxo bat hartu biot, honek muntatzeko. Oso ondo, ni behin Alaska kontua, Alaska tartein bardonez, Alaskako gastronomia eta zitzein. Bentuten Alaska. Alaska ez. Guretzako zan, la bruja beria, ez? Alaska la bruja beria zan, ez? Guretzako urteatu dauzkegun ondako. Bai, izan zuk, nik Alaska ezagutze dut, abeslarixa, Abeslarixa, baina abeslari izatea baino, famatu izan, telebistan izaten sorgin bat. Eta ala ere gero mantendu du sorgin arpegian itxura eta dana mantendu du. Estetika kontuak eta badaukala puntu hori 80. hamarkadakoa holan, ez? Bai, Alaskan jaten dute. Oso ezaguna bertako errege karramarroa. Dala hemengo txangurruan erantzekoa, baina oso handia dira, gaina oso prezio garestietan saltzen dira. Txangurruan lehenguzu zumosol. Urrotza gustatzen zaizkio beti honek, berin itxasuan arrantzatzen dituzte, eta, beti bezala, gordinean garestia bada, erosten baduzu, bizirik, garestia bada, erosten baduzu baino izoztuta, konserban ere saltzen dute hau. Bai? Gero, izokin basatia ere badadukatean, desente, argi da,
enoa esatera, izokin basatia, guk normalean hemen jaten dugun izokinarekin zerrekusirik ez daukala, zapore txuagoa, kolore desberdina da, eta, bueno, beste 10.000 gauza, baina, bueno, aukeran, beraiek hori eskura daukate eta guk ez. Bai, irratiotan eta saltzen da batzutan, izokin basatia baina. Gutxi, basatia hemen, prezioan nabarituko duzu ezin dan basatia eta zein ez dan basatia, benetan askona ditzen dela. Gero fletana, bertako arrai bada, oso tipikoa, hemen fletana, nik inoiz jatetzen baten ikusi izan dut arrandegian ez. Nik pentsatzen aben, edo, entzun da fletana zala... Izoztuta hemen, aurkitzen dugu. Baina kalitate txarreko arraina. Nik ez dut esan ona ero txarra denik, han daukatela, Vale. han hori dastatzen dutena. Gero... Nik pentsatzen, egon zan, bueno, moduan edo ez da git. Baina egon zan demora da, panga, fletan, da, olako arrainak... Panga bai da lastegikoa, eta... Bai, nik fletan, behintzat, ez jakintasunetik nik talde berdinean sartzen daben. Ez. Kalidade aldetik ez dagoa zekuz. Baina, bueno, han daukatena, eta han lehen aipatu duguna, hau basatia, izokin basatia, zer daukate baita? Bueno, hartzea, izatu egiten dute, eta hartzak ere. Beraien, bueno, Eta hartzak jan? Hartza, zeratik ez dut jango. Ezakit nik ez dut jan inoiz hartza, baina beraiek han daukatena da, eta horra aukera bat egongo da, erosu jaten duzu hartza, ero hartza zuri jaten zaitu. Ez da, nahi dut esan, hortan basoan topatzen badira, eta beraien gastronomien zati bat bada, ez da hemen. Unik laurenuko aldia, irakurrita da. Atzo justo, lagun batekin geratu nintzen, pasio bat emateko, eta nahi dauela joan Noruegako iparraldeko herriraino da. Osea, jendia daukan azkenengo herrisa, iparraldekoena. Eta, ataratzen zaren nian herritik, bi hartuta zauz, eskopetia eramatera, hartz pila bat dauzelako. Ez da broma. Legalki behartuta zauz. Herritik ataratzen basara iparralderut, behartuta eskopeta eramatera. Olakoetan, agertzen da, olako hartz pila bat eta. Peño, bi harinari, segero salatakin jarraitu ardu hori ondo arrotu arte, akutuk daukate, bertako izoski bat, eta iten dana hau da, itxastxakurran joken koipea erabiltzen da, eta gero, bueno, nahazketa benetan kuriosoa da, gozo aldera baino nik hasi aldera ikusten dudala gehiago, eta gero sustrai sopa, bertako sustraiekin daiten duten olako... Sustrai, zuaitzanak eta? Bueno, ero landaren sustraiak jaten ditugu, hemen. Jentziburi azkenean surtoina da. Eta patata tuberkuloa da, baina nun dagoan sustraietan da. Guk hasieran ekarri zituztenean zango zuen jentian, lur astiko zehan behar dut, bueno, hemen arbia eta jate ditu, eta horiek azkenean asenarioa esan dezagun sustrai bada, hori jaten dugu guk. Bueno, hori esan dagoa guk, ondo arrotuko dugu, eta gero etorriko gara, bueno, bizkotxoa inda dagoenean, eta ea, nola. Izoskia guk fokakin ez dugu kasunetan, baina, bueno, baini askoa da, gozo goxua, eta bueltan etorriko gara, hau aurkestera. Dauko gana, merengia montatuta. Vale. Sopletia, garantzitsua. Bestela labea. Hemen zulotxo bat geratu da, horan gaur jarteko ematen dabe, baina alderantziz daia. Beraz, ikusiko, ia ateratzen da. Bai, ez, tiratuta hortik. Aterako da, horregatik paperian bildu dugu, film paperian. Eta honek haukiko dugu, bueno, borobil formatxo bat. Hemen izoskia izan aldu zuen gustoko edozein, Bai. Txokolatezkoa, marrubizkoa, vainilla, jogurra, ero nahi duzuna, eta, bueno, zapore ezberdinetakoa baita, Bai, nik ikusi itxu bai, gero, geruza desberdinekin, baditzen da bat, vainillakin da bestia. Ez dakiz zapore izango zen berdi esan, la rosa, adibidez, marrubizkoa, eta gero horrekin bete. Zetarta alaska bada, bakizu zeinen garaikoa. Zein? Honek, gamba koktela eta honen aldekoa esan, hori, 80. marka honen oso ikusgarriak ziren errezeta honek batzundako oso horterak. Viajunoak deitzen diote, baina da garai batetako, lehen hemen itzin izan du, lehen oso sukaldaritza oso rokokoa zan, eta asko apaintzen zan, eta olakoak, eta esan dagoa, izaten badituzue, musika galmi barrean zuen otzaran, gabonetako otzaran etorri dienak, ero anana, ero banana, ero fruta freskoa, pusketa batzuk hemen jarri baita,
Eta, bueno, horrekin zoragarri geratzen da. Orduan, pentsa, zu mozten duzunean hor, daukazu izoskia, daukazu fruta, zure eguneko fruta razioa, lotza holan behar dana jatea, eta merengea, mendia egin behar da. Hemen hau da, dana estali merengarekin beldur gabe, eta hau da, pelikuletan joan, bueno, hori izan zen Pavlova, Pavlova zan esan gendun. Pavlova dala erabiltzen dana, jendeari holan arpegian, botatzeko, eta honek, izoskiarekin da, honek pixu hartu da, Pixu hartu da, eta hau, moto botza urpegitxen ez dakitenik oso... Bueno, gero azaldu behar duzu, Pavlovan historia nola dantzari bazan, oso famatua, juntzana, eta orduan horrekin agian lasaituko duzu, jo diozu nahi, baina, bueno, hori izan, betxo, zagardotegia, goin zagardotegia modan dudela, zenbat entzuten dugun berai eta ez da hori, bueno, zagardotegiaen gaur egungo kultura ez da izan beti, holan. Esaten da, holan, zagardotegira da juteana eta, bueno, nik entzun izan du. Kuadrillatan eta moskortzeko hori oso berrixa da. Bueno, lehen behingo ziren moskortuko ziren, nik uste zagardoarekin, baina nik bai entzutan neukana da, lehen jendeak bakoitza bere janaria eramaten zuela, ez? Eta han, gero, jute zinela probatzera urtean zehar, zuk hor zagardo erosten zenun, zen lehen zagardoa zan hemen gehien materaten zana, eta jute zinen dastatzera ze moduzi joan aurtengo zagardoa, baina janaria norberak etxetik eramaten zuen. Han zagardotegian bakarrik zagardoa zeneukan, ero aukera, batzuk txingarrero parrilla izaten zuten, dan zure txuleta o zure aragia barraia egiteko. Zuk eraman bizinen etxetik. Janaria zeuk eramaten zenun etxetik. Eta zu, beraia zagardotegiak, zagardoa ematen zizun bakarrik. Nik pentsatzen tradizionalenak eta egoten die gaur egun batzuk ez daukela amairik edo, bueno, zutik jate... Eta hori zutik jateana beste bazan. Horrek, ez? Gaur egun olako batzuk bai badauz. Nik pentsatzen horrek ziela... Berez, azira norberak eramaten zuen etxetik hori. Zagardotegiak, zagardo ipitzen zizun. Eta gero, bueno, gero urtekin jundan moldatzen, gero ja badaukau gaur egun menu bat teorian zagardotegikoa ezagutzen duguna, baina zagardotegi guztiak aukera ezberdinak ematen dizkizute, aukera veganoa, aukera umentzako menua, aukera menu erdia, bueno, normala da moduan zagardotegiak ere, eguneratu indira, eta gaur egungo beharrei ero baina egia da, badaola postre bat, beti nik uste dut zagardotegi baten egomi da, Idia Zabalgazta eta intxaurrak. Eta intxaurrak eta irazagarra. Bai, hiru horiek... Horrek beti. Beti. Baina, bueno, ez dakit norbaitek bere karta moldatu nahi badau, hau bai, alaska tartatxo bat, hemen gainera ez dakit ze dauen barruan. Jendeak ona sorpresa beza. Paula lapetxa baldabe. Claro, baina gero zabaltze dozunean hor dator sorpresa. Berez, txuri dau, eta ontxe marroiska koloria emongotzau. Bai. Emongotza zuen nahi... Izten, arantzea zabaldu. Ara, vale. Arotz da. Ia, ba. Eta ben kolore pixat. Hori da. Honekin esaten genuen, alen, askartu iten da asko eta izoskia ja argi dago, ez dala urtuko. Labean sartzen dugunean, labaia 200 piku gradutan daukagu. Naita nahi ez, hau lortzeko, gu oin egiten nahi garen efektu hau lortzeko, minutu batzu behar ditugu. Hemen ordea ez. Eta nahi izan ezkero patxarra, esan dagoa, patxarra berotu, lapiko batean, ja, azten danean lurruna botatzen, gainetik bota, zua eman, eta oso ikusgarria da, jendearen aurrean zuarekin, da, nolako egaren zukaldaria. Eta gehiagia, sukaldaritza daukala puntu hori, sorpresena, showarena, zegongan barruan. Niri gustatakat jatetxeak, ez da gizegatik, zerbitzatzen dutzuenak, maixan edo itxe dutzuenak zehose berezuza. Zure aurrean, ja hori gerota gutxeo da, baina hori asko hartu eta zure aurrean moztu. Hori, arrainekin eta, ez? Hori, erakutsi jaziguten gure osteleitza eskolan, nola ze hor badago, eiteko, bueno, prozedura bat, eta urduri jartzen ginen, zeroen aurrean, askotan gurasoak etortzen zirela, eta... Zako presioa, ez? Kristona. Bai, Nikolan, ikusi dut, aurrekoan... Bai? Honekin be. Aurrekoan insustien arroz batekin. Bai? Hori, arroza joan nintzen eskatzera, Mallorcan eskatu nolako paella bat, atarako alda. Bai, eta zu... Eta nire aurrian, hori, holan gambak eta dana zurritxu. Eta ahora ez dut. Eta goiarakin eronola atrazi zuten, Patri, seguri? Bi goiarakin. Gu, Valentzian eta, Eltsen egon ginen Eltsen, hori, eta niri goiarakin, arrozapila gustatzen jatea. Bitxu barrutik? Bai. Aixi zelan garatzen da? Buah, ze ona. Ze txura daukan honek.
A ber, merengia, bizkotxo bat eta izoskia. Zer atera alda, gaizki, esaten da. Ikusi osue, osagaiak ez genitxula asko, baina, jo, zelako goxua geratzen da nau. Pitzu, Ze hona. Faranduela gutxeo da estatu, venga, hemen erakutsi eta ez da. Ez que bestela izoski xagurtu ingo da. Eta hau da, Pac-Man. Hori da. Hau oso balek ikusten nik Pac-Man. Zuen lehen aipatu oso, nola da, hori bide jokua zintzen hori? Los Sims. Hori da. Ni Donkey Kongen geratu nintzen. Zu Donkey Kong ezagutu zen? Ez, Donkey Kong. Hori gaur egun bebai bada hau. Zu Mariora heldu zinen. Mariora nintzen egin dut. Ez? Ez, ni Tetrisan geratu nintzen. Baizera. Bai, ni Tetrisan geratu nintzen. Enaz izan inoiz, Ez. Bideo jokuen. Ni gehiago naiz olako gauza jatean, hau benetan guxua da, Ni hemen emozionutzen gara da. Baina, nien izan, lehen goratzen ez txikitan, tabernetan zeudela makina da. Aita, 25 peseta makina sartzeko. Nik enuen, aspertu ikenitzen. Aita, 25 peseta mosto bat hartzeko. Hortan bai. Ez. Mostoa, mostoa lehenau, freskagarria apate ez zitzaizkian guztate. Bueno, kontua da, bigarren erzeta imar dugu, hemen kontu da, azten gara, antzinako kontu eta. Orain, patata frigituak. Bai, frigitu berezi batzu. Patata frigitua. Eta horrela da. Hau, gaina guztot, ez da, enaiz goratzen ze liburu eta de. Segon itzenan, beti egunera hainbat liburu behiratzen ditut, eta hau ez da, anparakoa esan. Baina berez da, patata hauek egozin ditugu, gero pirrindu, eta udare forma eman behar zitzaien. Udare forma ematen behar zitzaien, nahi izan ezkero, gero jarri behar zitzaien, perresil adar bat puntan, izango basan moduan, hori, udarearen itxura emanaz. Bola itxura bai, lortuko dut. Ba espada hauek hemen utzi ditut. Patata forma bai, udare forma akaso. Udare akaso lortuko dut, baina bueno, gero egia da, arrautzestatu da. Baina bueno, kontatuko izuen nola dan, eta askar-askar hasiko egiten, eta ikusiko zuen, honen bai ez daukala, lehenengo errezeta bezala, inongo misteriorik. Patatak zuritu, moztu eta egozingo ditugu. Jarraian, pirrindingo ditugu, gurinarekin onduko ditugu, gatza eta piperbeltza bota, gero bolatxo batzuk ingo ditugu, ero udare forma emango diogu, irinetik eta arrautzatik pasa, eta frigitu ingo ditugu. Eta hori, bera, ni patatak ezait gustatzen ezer egostea zatituta. Ni gustatzen zait, osorik, zebestela, ura zurgatzen dute. Eta aukera nahi hau, orduan inditu dana dauek, ez diete anparako ikaso egin, parkatu. Inditu dana hauek, osorik, hemen bate puskatu egin zait, eta hain jungo gara, birrintzen. Zaporea zen izango dute, gurinak ematen diona, eta gero, piperbeltza eta gatza botako dio, baina bestela, ez digotu, ezer botako. Eta hauek inalditu, nahi izan ezkero, betegarri bat bota, hola nin bolatxoa, baina barruan aragixatu da jarrita, ero gazta, ero ziazerba batzuk, eta ero bolain, eta barruan zerbait daugatela. Baina ez, hauek dira, dauden simpleenak. Hau ez da izango patata iruzurra orduan, ze berez patatia hauka. Patata igual udare iruzurra izango zen, udare forma emonda. Baina, eske patata iruzurraekin, ez dakit entzun duzun, ointxe, interneten, zabaltzen hasidan iruzur bat. Bai, zein da. Eta da horako, estafa bat. Vale. Hobeto esan da. Bada, jendeak normalian interneten horan, bigarren eskuko horrek aplikazioetan eta eroste ditu gauza desberdinak. Bai. Eta gero, etxeraltzen jako nian, eroste zu gauza bat, ez telebista bat. Bitxu, zelako telebista barrixa, zelako presixo honian, gero, eltzen batzu kutxa, patatas betia. Bai, zera. Bai. Eta, jendeak igual ikustako mobil bat. Mobil bat marka honetakua oso ona dana, eta, merkatuan baino berreun... 10 euro batik. Hori, 10 euro igual... Bai, dizimuna piten dute pixan, baina... Kontu bat ingo bai, igual, 600 euro biharrean, 300 eurotara. Vale. Eta esatu zu, eta gero eltzen gatzune etxera, patata bada. Eta gero patatak barruan? Bai, pixuan arabera, patata bat, bi edo 14. Eta orduan, karo, hori gero jendia gainera jatzatzen ditu hor, izen faltsuak, eta organizazio bat dagoela atzean,
Bai. Beraz, oso arriskutsua da. Guk hemendik aholkuak, olako webunietara eta joaten basarie, nik behintzat nire propioak, niri gustatzen pertsonan geratzea. Hau da, igual internetetik eta behitu, badausolako bigarren eskuko eta aplikazioak, baina beti pertsonan. Igual, kamera bat izaten bada, kamera ikusi, ondo, ikutu, ia funtzionatzen dauen, da horretarako, gero, presixua be, oso merkia. Izaten bada, susmagarria. Zerbait gaizki da. Normalean baino, erdia baino gutxeo, badaude batzu esatazula. Hau ez da posible. Hori da. Ez da, kotxe bat 300 euro gatik ez diazu salduko. Hori da. Gero, argazkixak be, errealak izatea. Batzuk izaten die bai, hor, estokeko argazkiak eta olakoak, beraz, argazkixak benetazkoak izateak, eta gero, pertsona horren perfilian saltzea. Eta, pertsona horrek salduko ditu beste hainbeste gauza. Igual, etxeko tresnerixak, edo danadalakua, gero, aukitze dituzte pertsona horre bai, iritzixak. Aukitzen baitu, ez dakit, 20 iritzi, 5 izarrekoak, Josemarik, ordizikoak, erosiotzala, ez dakit zer. Beste bat, hori aukitzen badu, azkenen fidatzekoa da. Baina, hori, profil bat, argazki, susmagarri batekin, bakarrik produktu bat saltzen dagoela. Argazki xaritxula, hori, nik hori ez dakit erosiko nauen, iragarki horretatik. Ni legunean nahi nuen erostea, eta arraro izitzaidan, liburu bat, errezeta liburu bat, zaila dana lortzen, eta aurkitu nuen, hori bigarren zuko saltzen dituzten nolako baten, baina 3 eurotan, ez da posible. Hau gaina, ja bada zerbait kolekzionistana, zerbait dolan berezia. Nik hor, ez dakit, Ez gero sartu nintzen perfilean, eta ez da izan, baina eske tipo hai gero, saiatu zen bialtzen, baina, karo, hain merkea da, eta pixatzen du liburuak, ez ziotela, ez du konpensatzen. Nesan nion, eta oin bera jarri du saltzen duela pertsona, baina da Valladolideko ez da inungo da, liburu bateatik Valladolid esan nion, jarri diazu garestia eta bialdu diazu, salduko dio beste norbaiti hemen. Nik hori askotan badakit ez diela iruzurrak, kolekziozko gauzak eta izaten badie, olako markoak, olako kuadroak, ez dakit liburuak eta batzuk, gauza batu dauzkedi etxian, ez dakixela zenbat balixo dauen, orduan, igual, 4 eurotan jartzen dabe, baina ez dakixe horrek 120 euro balixo dabela. Hori, lagun bati pasajakon, marko batekin. Eta berak, markoa jarri zen, kuadro bat, bere amaman etxia, sin mas, ustu inzabien, eta jarri zaben, olako aplikazio baten. Eta pertso bat oso interesatu eta, salduko estazu hau, baina markoa bakarrik, edo salduko estazu hori boster, da oso... Nahi zuela, hori ikusten zen, interesatua. Interes askokin. Eta beraz izan pentsatzen, ia markoa dan, garestixa dan eta pertsona da bien honen atzetik, eta batek esan zotzen, dekorazioko denda batekoek esan zotzen, etzan 1000 eurotan balixo, baina bezala, diseinatzaile baten holan gauza berezi bat, eta atarazeikela, 150 euro. Eta bera, 5 euro bat izaltzen orduan, baduz pertsona batzuk, ez dakixela ez da daukien. Ez dakita zunakin, ez? Hori da. Bueno, hemen berrinduta, gure patatak, oin gurina egituko diogu, eta beroa daudenez, hemen jungo gara datzen, piper beltza botako diogu, gatza pixko botako diogu, eta, ore bat iko dugu, eta gero esan dakoa, emango diogu, udare forma, edo sagar forma, bola gehien maitu sagarrak izango dira, jarriko diogu hor bustantxoa, eta gero, irinetik arrautzatik pasatu, eta fregitu. Oso ondo. Gaur, asteazken tradizionalak, egin jau berba, Alaskai buruz, Izoskixei buruz, tradizioai buruz, eta gaurkoan ingo berba, Erromatar imperioko sukaldiei buruz. Zuk ze pentsaten zauz? Zuk ze pentsaten zu? Sukaldia zauzela, jantokixan onduen edo urrin? Nik uste dut hor, azaldu behar dela ondo, jauntxoen sukaldeaz. Zuk uste oso, etxe guztietan aukera izango zutela, ez dakit nun, ez da izen bat egongela pasa ondoren izatea sukaldea? Ez, gure duzen, nobleziaren etxean. Noblezian etxean eta jende aberatzen etxietan, normalian sukaldiak egoten ziren, sotanuen edo urrin, ze jantokixak izaten ziren, dotoretasuna eta, dirua erakusteko, urrezko edo zilarrezko, platerak, kopak, kuadruak, ez dakizan, baina normalian sukaldia egoten zen, zikinez betia, usainekin... Usaiak eta keak eta batera bezien handik... Eta hori esan erakusteko lan gauza politia. Orduan, normalian, egoten zen oso urrin. Ontxep zuk pentsauta etxe baten, naiz eta etxe handixa izan,
beti, onduan dauz, praktikoa da, ez dakit logistika aldera, eta orain izaten da. Baina hori, izan da, Ez, alatabe, esango zut. Bueno, joan nintzen nian etxia eta erostera, etxe pila bat ikusi nitxula. Eta hor, getxo aldian, zauzen, sukalde batzuk, ziela, ematen zabe patixora ematen zabela. Gaur egun sukaldiak, ez dakit badia gauza bat, ez dakit haundixo, niri guztatara sukaldiak, haundixak eta denbora pasatzeko. Baina han, etxe haundixetan eta sukaldiak izaten ziren, beti, zerbitzuko gelara holan pegauta, ate batekin, eta patixora ematen zabienak, eta ilunak, eta... Osa, etxe bat 200 metro karratukua, etxe bat dotoria, politxa leku honian, eta esaten zen baina. Zelan, etxe politxonek, aukileike, sukalde zistrin hau. Eta da, hori, eurak ez zaulako kosinatzen, ez zaulako sukaldien denborerik ematen, zerbitzu zaukilako etxean, eta zerbitzuko gauza basalako. Beraz? Baina eta hau ez da izan bakarrik erromatarren garai, eta nahi dut esan hemengo jauntxoen, ero jauregietan, gazteluetan eta hori, bueno, sukaldea beti gongo zan, bueno, jangelatik neiko gertu, araño jun behar zan, baina ziur, errege eta jauntxoen geletatik eta neiko... Urrein. Bai, aparte, orduan... Eurak ez zaubien denboraan pasako. Ez dut uste. Hori baina errezetek beraien izena eramango zuten. Hori bai. Alatabe, zuk ezabezuna. Erromatar garaiko jende... xumeak, kaleko jendiak, jende normalak, zauzkan sukalde batzuk oso txikitsuak. Bai. Txikitsuak, eta normalian, izaten zala zehose txingarretan iteko, metro hogeiko lan zehose, eta holako xe, txikitsua. Bueno, nik hau, ingo da, hemen jarriko dut, horrela tokia gehiago izango dut. Eta, bueno, olioa berotzen, eta esan dakoa, hemen ja, gatz puntuan, piper beltza, probatu beti, dena probatu mesedez, eta gurina bota digula, izango da. Hemen, irinetik, arrautzatik, pasatu, udare forma. Sagartxo forma, igual. Bueno, udaretxo. A ver, udare, inalda. Eskarmo sagazta forma. Hori da. A ver, forma, eman aldiogu, baina gero, hemendik, irinetik, eta arrautzatik pasatzean, auskalo mantentzen duen. Asmo hori da, eta ez dela gaur zagardote egitaz hitz egiten ari izan garen hontan, inalditu zagarrak, gaina hau ikusten da formatik erresil zagarra dela, hemengo gurea. Hori da, gainera, oitzu da gauza bai frutak eta perfektuak egoten, dana bardinak eta polipolitxak, asko, holakoak, antza gehiago dauki. Patri, frutak eta zu eta ni bezalakoak dira, imperfektuak. Niri ez sartu zure talde berdinean. Bueno, ni parkatu, ni. Eske, zareko piropoa botatzen ez basunari. Txikilla, eskasa... Bai, basara. Bueno, honek esaten zabena. Ja, laskao txiki. Baina niri hankak lurraino iraizten zaizkit. Hori bai, badaude aurki batzu, zuri zaizu gertatu? Aurki batzutan eseri eta lurra hankakolan txiki desatu zula. Ostra, aurki hau altuegia da. Bai, gertatzen gat. Ontxe, lehen, itzegin dugula patatan iruzurrei buruz eta... Bai. Eta ontxe ikuste batzutela, irina eta erabiltzen, hori bai, zenbatetan pasaten dan, nik ez ditut erosten, baina olako patatan ultraprozesatuak eta eroste dituzunian, edo olako patata chipsak eta... Horreitan, osagaiak ikuste dituzu, eta zu pentsatu duzu da... Patata olioa, eta gatza. Patata frijitu bat, hori, patata olioa eta gatza, eta zenbatetan irina egoten da, ze azkenean... Egin zan ez dietela behiratzen. Ez die patata frijituak, eta gainera, ezin dabe, legalki, ezin dabe patata frijitu bezala saldu, ze normalian, itxaitxuste lusatu, edo zerrekin. Almidoia... Horrek, ez dakitzu horrek poti lusietan eta etorten dienak? Bai, ez hori ez da patata. Hori da hore bat egiten dana. Hori da, horreina nabilo erotan. Hori ez dala patata, ezin dala legalki patata dituz, da, patata prozesatu bat. Hore bat, alegia. Nik patatak erosten ditut. Tatzazu jarri biertarrexian... Ez, gero, ateratakoan, apaindu eta aurkitu behar dira, maira bialdu behar dira, horrela, adartxoarekin. Hauek ezer, gorritu ingo ditu alde guztietatik, eta gero, esan dakoa, hor dauzkat adarrak, eta ez dugu ezer beste. Hau, ogi birrinduti nahi izan eskero pasatzen, baina ni bitxein zitzaidan baita hori, bakarrik, irina eta, arrautz estatuta dozela bakarrik.
Eta bereiek horrela jarri bazuten, guk kasu ingo digu. Horintxe edoz. Eta azkenengo udaretxoa kanpora. Eta orain, Esaten moztazu diela, bakaio kruspetak? Bai. Idatzi dut egin reseta, Patri, kruspetana, super fashion moderna. Fashion modernoa, zerekin? Kusi. Ai, que potxolos! Kustu eso, gure udaretxoak, Edo makatzak. oi asko egaltxo veganoa. Baita ere, baita. Honek, egiala, zuk sartzen duzu, enbor pusketa hori, eta zaporea dauka, persian zaporea badauka. Ordan beti emango dio, zerbait, eta sagar bat baita. Hori, Tailandian broxetak eta, broxeta batzuk itxe dituztela, honek lemongrasan zurtoinakin, eta gero aragisa bertan biltzen da bila. Bueno, lemongrasez, guk hemen Perrexil harri diogu, eta hemen dezazue gure patata frigitua. Ondo. Nik madaritxua. Atara berri dago, labetik. Esaten da moduan. Ze ona, temperatura bikainean, perfektua! Niri hola gustatzen gaten. Bai. Bueno, gurin zaporia badauka, oso goxua dau. Bai, eta patata. Xamurra, eta nahi izan ezkero bai olako saltzatxo batekin, bikain. Hemen esatea, nik orain eskatu dut, txaketa bat 3.000 euro balio zuena, eta 200 eurotan erosi dut. Behintzat patata sartu behar dizkiazu olakoak sartu, mesedez. Badakite engainatu inauzela, baina olakoak izatea, da? Eta unok, eskerrik asko, bihar hemen izango atxorire. Agur.